Gaur Usurbilko EH Bilduk eta EAJ-PNVk bat egin dugu agerraldi honetan. Gure herrikidea den Marisa Alejandrori eta gainerako auziperatuei gure babesa adierazteko. Gaur da eguna, oraindik ez dakiguna Espainiako Auzitegi Nazionalak noiz ekingo dion 04/08 sumarioaren ahozko epaiketari. Dagoeneko 2 alditan atzeratu baita. Baina edozein kasutan, larria iruditzen zaigu oraindik ere epaiketa hori egiteko asmoa bere horretan egotea. Eta fiskaltzak 10 urteko espetxe zigorra eskatzea 35 euskal herritarren aurka. Tartean, Marisaren aurka. Euren eskubide politiko eta zibilak baliatuz, lan politiko eta instituzionala burutzeagatik. Etaren bortxakeria desagertu den garai berri honetan, bi alderdiok gure herrian zabaldu den egoera politiko berriaren aldeko konpromisoa dugu. Epaituak izango diren gertaeretatik ia 10 urte igaro direnean, euskal gizarteak bake eta bizikidetzaren oinarritutako etorkizuna eraiki nahi du. Euskal herritarrek bake eta justiziaren praktikan oinarria dituen etorkizuna nahi du sustatu. Baita pertsona guztientzako eskubide guztiak errespetuan eta eskubide zibil eta politiko guztiak bermatuko dituen marko legal eta juridikoa ere. Horregatik, ulertezina egiten zaigu salbuespen egoerako jokabideak mantentzea dena eta da oinarritzat hartuta. Horregatik berretsi egiten dugu oso larria dela 04/08 sumarioa bezalako epaiketekin aurrera egitea edota antzeko izaera duten prozesu judizial berriak zabaltzea. Aukerez betetako garai politiko honetan, gure herriaren normalizazio politiko eta sozialari horrelako oztopak jartzea guztiz, lekuz eta garai kanpo daude. Horregatik, guztiz izaera politikoa duen epaiketa hau bertan behera usteko eskatzen dugu. Izan ere, gogora ekartzen dizkigu euskal gizarteak atzean utzi nahi dituen pasarte ilunak. Gure herriak behingoz gainditu nahi dituen garai haiek eta etaren indarkeria amaituta benetako distentsio denbora ekarri euskal gizartera. Ez dago dudarik, Euskal Herriko eta nazioarteko eragile politiko eta sozial ugarik egindako urratsek ekarri gaituzte egun gauden egoerara. Eta etorkizuna bide beretik eraikitzen jarraitzeko Espainiako gobernuari eskatzen diogu arduragabekeria baztertu eta egungo legedian oinarri hartuta eta salbuespenekoa atzean utzita eman ditzala aurrerapasoak bizikidetzaren alde. Epaiketa honetan lan politikorako eskubidea da epaitu dena. Eta hori guztia ulertezina da zuzenbide estatu batean. Etorkizun hobea lortzeko beharrezkoa deritzogu guztiok arduraz jokatzea. Eta bizikidetzaren alde eragile guztiek hartutako konpromisoak bururaino eramatea. Bide horretan, gaur Usurbilen aletxo bat jarri nahi izan dugu. Elkarrekin urrats txiki handi hau eginez, guztion bultzadarekin amesten dugun eta euskal gizartea behar eta merezi duen bakea lor dezagun. Eskerrik asko etortzagatik denoi.